aurten EH Bildu bezala ba, gauza desente egin ditugu tokiko garapenari eta ekonomia sozialera aldatzaileari dagokionez, ez? Pasadan martxon hasi ginen tokiko garapenaren inguruko mintegi batekin, oso jendetsua izan zen, eta mintegi horren helburua gehien bat izan zen tokiko garapena filosofia bezala edo nola koka gintezken ikustea, ez? Bertan ikusi genitun, ba, eskualde desberdinetan martxan dauden jada, martxan dauden proiektuak edo hoien berri izan genuen, eta gainera, ba, ekonomia sozial eraldatzailearekin zer ikusia duten proiektu txiki batzun berri edo izan genuen, ez? Azken baten, helburua izango litzatekelako, ba, azken baten gure gure entornoan, gure ingurunean, ez? Ekonomiari dagozkion eduki horiek ere bertan landu ahal izatea, ez? Bertako baliabideak eta bertako beharrak aztertuz, ez? Eta hori ari dira hainbat eskualdetan iten eta guk pixkat agurainen saiakera hori egin genuen, ez? Eta bueno, ba, 100 lagunetik gora bildu ginen eta formakuntza saio interesgarria izan zen zentzu horretan. Gero bigarren salto bat edo eman genuen eta hori izan zen, bueno, ba, urrian sozioekonomia mintegi bat edo antolatu genduen EH Bildun, eta bertan 7 talde edo 7 gai jorratzen saiatu ginen, ba hori, ez? Talde, lantalde desberdinetan. Eta lantalde bat tokiko garapena eta ekonomia sozial eraldatzailearena izan zen, ez? Jendetsuena izan zen, ze interesa badago, ez? Interesa handia gainera, ba, ekonomia sozial eraldatzailearekiko, ba, bueno, ba, zer ote den jakin eta nola aplikatu aztertzeko, ez? Eta horrela, ba, hirugarren saltora edo iristen gera, eta Zaragozako kongresura. Bueno, ba, oso importantea izan da kongresu hau ekonomia sozial eraldatzailean inguruan ikasteko eta esperientziak kontrastatzeko. Ba, ponentzia diferenteak egon dira, arlo diferenteak kontuan hartu dituztenak, eta beste herri batzutan eta beste leku batzutan egiten nahi dian esperientziak ezagutzeko aukera eman digu, baina hortaz aparte harremanak egiteko aukera, ez? Interesanteak dian esperientzia horiek lantzen nahi dan jendearekin kontaktuak egiteko eta horrek ikasteko, kontrastatzeko eta elkarrekin lanean aritzeko etorkizun batean ere aukera emango dugu, ez? Bueno, en este congreso lo que hemos visibilizado es la necesidad de que el movimiento de la economía social y solidaria dé un salto adelante y que las propuestas teóricas y de valores en las que se basa, como es que la economía está al servicio de las personas y la sostenibilidad de la vida, se convierta realmente en reivindicaciones y en prácticas concretas que podamos desarrollar. El gran reto en ese sentido es ser capaces de generar un movimiento social, político y económico potente que sea capaz de desarrollar dos tipos de actuaciones. Una, prácticas concretas de economía solidaria, autogestionarias, desarrolladas por la ciudadanía y las organizaciones sociales. Y dos, llevar los valores y las prácticas de la economía solidaria al terreno público, al terreno de la gestión política, y que en ese sentido consigamos, a través de la interlocución con organizaciones políticas y también con instituciones, que se desarrollen prácticas políticas de economía social y solidaria alternativas. Jardunaldi hauetan ikasi duguna argia da. Sistema honek ez du funtzionatzen, eredu egun kapitalista honek ez du funtzionatzen. IBEX 35 eta IPCA eta barne produktu gordina eta denak gora egiten duen bitartean, ba, pobreziak ere gora egiten du, eta gure baliabide naturalak ere mugatuak direnak agortzen ari dira. Honek ez du funtzionatzen. Ja ez du balio hitz egitea aberastasunaren banaketa eta lanaren banaketa egin behar dugula, haratago joan behar gara. Ekonomia sozial eraldatzailea behar dugu. Hori da konklusioa. Eta notiziona da ari garela lanean, klausula sozialetan lanean ari garela, aurrekontu parte hartzaekin ari garela, baratze publikoak, baratze kooperatibak ere lantzen gaudela, energia alternatiba sortzen ari garela eta komunitatea eratzeko modu berriak egiten ari garela, eta bide horretan bide lagunak topatu ditugu ere hemen munduan eta Europan eta bueno, estatu mailan ere bai jende asko ari da horretan, eta EH Bildutikan ere gure ekarpen egin nahi dugu, eta hortan ari gara. Si algo hemos aprendido en este congreso es que la economía social y transformadora es una práctica real ya, que se está haciendo ya, y que a menudo también en Euskal Herria existe y se hace, aunque no la nombremos así, y es hora ya pues, bueno, de implementar esa práctica desde el modelo institucional, desde el modelo popular, y desde la propia comunidad, en los barrios y en los pueblos. Ta hori da, ba, ekonomia eraldatzailean,
eta pausoak eman, pixkanaka, jendea ezagutu, proiektuak ezagutu, eta gu geu ere gai garela erakutsi.